Egia duk, bai, erabaki zuen berak lehor. Ordurako jantzita zeuzkan, eguzkitako antiaju beltzak. Ilo bate, muino, pepane, arbe, legarra, sumargain, etxeberri, ostatu, motze, atzean utzi genituen haurtzaroan hainbeste aldiz ikusitako etxeaiek eta arrisko eskilaretara iritsi ginen. Erretratuan bezala segitzen zuten, zahar eta serio, beren pitzadurekin zirrikituetan belar gogor eta sakarrak zituztela. Ni hemen txejarri ninduan goiko maila honetan, Albino Maria berriz hortze nire aurre horrean. Esan zuen okerrak han gelditu eta zeukan izerdia painelu zuri batekin kenduz. Ordea, ez zen sentimendu samur batek eragindako esaldia, baizik eta niri zuzendutako ohar burlosoa. Esan ezak orain Albino Maria nire erruz ergeldu zela, horize zen hitz haiek adierazten zutena. Zertan zaudete hor, berandutu egingo zaiguk. Deitu zuen lagunak Elizako simiterioaren itxaletik, sumatzen zuen okerra eta bion arteko leia. Goazen bai, baina ez kezkatu ailegatu gaitukia. Txabola Elizatzean zegoen txarrandaz ezitutako belatze baten erdian, zimentu segina eta zuriz pintatua 11 metro izango zituen luzeran, eta beste 3 zabaleran zein altueran. Leio txikiak sare metalikoarekin babestuta zeuden. Atea burdinezkoa berdea zen. Bi zate dizkit txabolak, aurrenekoan ondo samar dauden muskerrak edukitzen dizkiat. Bigarrenean berriz, oraindik gaizo daudenak esan zigun okerrak esiaren langa zeharkatu eta gero. Eta gero, zer egiten duzu erabat sendatutako muskerrekin? Jakin nahi izan zuen lagunak.